Kaixo, Iruña Belian gaude berriro, orain dela urte bat, egon ginen, dokumentu txiki bat egiten hemen Iruña Belian, ze urte bat eta gero jarritze dute, ez? Denak egiten. Zorare gustu hartu diote eskadorakin nahitze horri, eta ia dokumentatu baldin bagintu hainbat toki nola suntzitzen zituzten, aurten beste 3 gune nola txikitu dituzten ere ikusiko dugu. Eta horretaz gain, azken 15 urteotan ze gunetan sartu izan diren eskadorakin ere azalduko dizugu. Baina batipat azken urte 3-4 hilabeteotan indituzten txikizio salatu nahi ditugu, eta salaketa publiko honetaz gain, garbi utzi nahi dugu nola Euskal Herriko eragile kulturalen aurren ere bilerak eskatu ditugu, informazio guztia azalduz, bai Eusko Ikaskuntza, Arantzadi, Euskal Herriko Unibertsitatea, beraiek ere posizionatu ditezen egoerari honi buruz. Bale, bazen ikustera. Oso da. 2010 urtean behin Eliseo Gilen taldea lurmen hemendikan botata gero, Julio Núñez UPV-ko arkeologok aztarnategi honen ardura hartu eta bere lehendabiziko lanak hemen egiten Makelun delakon eta Merkatun izan. Bertan, eremu guzti hau eskabadora suntsitzen du, epaitegita jotzen du salaketa jartze aldea, baina atzea botatze dute epailek esanez, lehendabiziko 30 zentimetro baino ez diela eskabatzen. Guain 15 urte eta gero ikuste baldin badezu ez zenolako zuloa entzuten eskabarekin, garbi nabarmentzen da estrato guztik aurretik eramatzituztela metro eta erdiko baino gehiago sagoneran. Ze garrantzi dauke horrek? 2000 urteko histori guztie hankaz gora bota digutela zabortegira. Hemen kasu, hementxe bertan, Eliseo Gilen taldeek 5. mendeko hilobi bat topatu zuen. Hilobi hori sakonera honta zegoen, 30 zentimetro eta gutxi gora bera. Eta ze esan nahi du, horrela eskabatzekin metro eta erdi eskabatuta, gainantziko guztie informazio guzti hori galdu indeula. Galdu deula, ondorenen horrelako berreraiketa bat egin dute, izan litekena ala ez, ze oinarrik aurreti eraman dituzte eskadorakin. 2015 urtean, bisita gidatu baten ikusi genduen Errosotegien etxean nola eskadora sartu zuten atzea bueltan ere. Bertako toki hori lekuko bezala utzitazion lurmenen taldengatik, pentsatuz garaiek aurrea eginala, aukera hobek egongo ziela hori eskabatu ahal izateko. Epaitegitara jo gendun berriro ere, eta epaitegin erantzune izan zen, ziola arrazoiek salaketa honetarako, bertan jardineri lana baino ez zila egiten nahi belarra ereiteko asmoarekin. Arkeologoa ez naiz, baina baserritar bezala esango dizu eta abendun eta eskadorakin belarrik ez dela ereiten. 2023 eta 2024 urte bitartean Kuark Eskabaziones gaur egun Iruña Beleiako aztarnategia induzten nahi den enpresak hainbat interbentzio egin zituen. Horietako bat izan zen hementxe San Juan monastegi ingurun. Bizpahiru hilabeteko bueltan inguru guztia industu zuen, baina industu zuen eskadora bitartez, hemen ohikoa dan bezala. Toki batzutan metro eta erdi sakondu zuen, beste batzutan 2 metro eta erdi haik eta mendiko haitze jo bitarte. Hortikan atatako lur guztik hemen bazterrea botatzituzten, hemen ikustezue pilo bat, Hauzkalde hartan ikusiko dezue guen pilo handigoa nola daun, eta azken hilabete honetan egin duena izan da eskabazio eremu guztia maila geotestilez estali eta harta ez dakit sartzen da pertsonak irudipena dauke zehoze txukun egiten nahi dela, benetan hori ez da egie. Hemendikan atatako lur guztik, leheno esan dizuedan bezala, bai Hauzkaldeko multzon eta hemen beste tontor menditxo bat ere osatu zuten galbaien pasabe eta jakin gabe bertan zer daun. 2024an Kuark enpresak beste toki baten ere eskabadora sartu zuen, eta hori da horietako bat, ate txikiaren ingurunea, latinez poterna izenez ezautze dana. Bertan 4 metro eta erdiko sakoneran industu zuen eskadorakin haik eta arkaitze jo bitarte. Bertan zen estrato guztik aurretio eamanez. Badaukeu konstantzia hemen bai 1950 urtean, 60 urtean, Gratiniano Nietok industu zola, zonalde hau, eta bertan
edifikazioak zeren, harresiria atxikituta zerenak, hoiedanak aurreti eraman dituzte. Argazkin ikusiko dezuen bezala, hemen ikusten die harrizko egitura batzuk aurreti eraman dituztenak, etxek zienak. Ondorenen, hau tapatzeko edo lurrez estali dute eta lur hori estali alizateko bi muru eraiki dituzte, benetan rekonstruzio arkeologiko balieke bezala. Eta ez da egie, eta horren lotxagarria da bertan maila geotextilen ezue arkaitzaren gainean eta bertatik gora harri berri guzti hau. Ez da egitura horien berririk hemen. Maila geotextila sare hori da. Sare hau da, justu haitzen gainen dauna eta gainetio eraikitzen da gauza bat beraiek asmautakoa. Horretaz gain, erromatar garaiko drenaje sistema bat genduken hemen, gaur egun ez dakio nun dagoen, baina bertan gaur egungo drenaje sistema ikuste baldin baduzue Arabako Foru Aldundia 2024 porran ezaindakoa da. Quark enpresa 2023-2024 urte bitartean ere beste toki baten ere induztu zon. Induztu zon iz politia esatea, tio, eskabadorakin guzti hau aurretik eraman zon. Harresi barnekalde guztie eta hitzeki ezan harresie sendotzea. Kontura detzatenez harresie ez da oso sendotuta esan dezan. Bertan lubaki bat zabaldu zuen 3 metro zabal, metro eta erdi sakonera zoana. Hoi politia ezan gehatzen eta beste 21 metro zabaldu zuten eskabadorakin, haik eta terreno maila hartu bitarte hor ikusiko dituzue arbolan txusterrak eta garai bateko altura markatzen dutenak. Ze larritasun dauke hone beste hainbat gauzan artean, bai Gratineno Nieto, Kelortzak 1975 eta Lurmen enpresak hemen atxikitutako eraikuntzak topatu zitula, harresiria atxikitutako eraikuntzak. Guzti horiek aurretio eraman zituzten. Egoera guztionen aurren, bai San Juan Monastegin, Atetxekin, hemen egindako sarraskiok salatuz, Xabier Gorrotxategi arkeologoak informe arkeologiko bat intzeun, guzti hori salatuz, eta epaitegitara jo gendun. Epaitegin erantzunen momentu honetan ere alamuzkoa izan zen. Zuek informe arkeologiko bat aurkezte diazue, baina suposatzen dugu aldundiak ere bere txosten arkeologikoa edukiko duela. Eta aldundik sekula santan ondaren aurka egingo ez donez, ez dugu aintzat hartzen zeuen denuntzie. Egoera horren aurren, impotentzi latza sentitzen duzu, eta bai komunikabideek eta eragile kulturalei deitu genien Eusko Ikaskuntza, Arantzadi, Euskal Herriko Unibertsitatea eta beste egin bati onutza etortzitezen eta bertan egiten ari zanen lekuko izan zitezen. Gaur da egune, oraindik ere erantzune jaso ez deuna. Aipatzen deunen, horrelako gauzak ezin diela egin, eskabadora ezin dela sartu eta 3 metro zabal, metro eta erdi sakon berrindu guztie, hemen daukeu adibide garbi bat. Harri honen azpin, kasu, Eliseo Gilen taldek 5. mendeko ume hilobi bat topatu zuen. Bat eta hemen ingurun beste 5. Eskabadora horrela sartzen deunen guzti hori aurreti eramaten deu. Eta gure ondarea galdu egiten deu. Baina sobrare aldundik ez du sekula santan ondarearen aurka egiten epailek esaten dutenez. Hemen daukegu adibide garbi bat. ...2025 honetan ere eskabadoraren erabilpenak ez du etenik Iruña Beleian. Iraile parten Bilodaz eta Traspunte lotuko ditun bide berri bat zabaldu dute, aztarnategi guztintzear. Eta larri edaz, lehendikan ere, guain dela hamarkada asko, bide bat zabaldu zion, bi herri hauek lotuko zitunak aztarnategin, hor harresia aldamenen dihona. Baina hori nahikoa ez, eta hemen zabaldu dute. Aztarnategi honet dauke babes gorena. Babes gorena dontoki baten hau eitea, indusketari kalte egingo dion edo ez jakin gabe ere errespeto falta izugarria iruditzen zaigu eta kilometrotan zehar luzatzen da bide hau. ...2025 zehar eskabadorakin jarraitzen dute lan inez, nola bestela aztarnategi honetan.
eta 5 sondeo egin zituzten, esaten dutenez, zirkoa topatutako tokin. Oraindik ere berretsi gabe dauna zirkoa dan edo ez. Baina laser bitartez lokalizatutako estruktura topatze aldera 5 sondeo egin zituzten, eta sondeo hauek eskadoraz, metro eta piko sakonduz, haiketa harrie jo bitarten. Zergatik dauk gaizki hau? Harrioik eta lurzolu, gaur egungo lurzolu bitarte bestelako estruktura topatzen dira. Adibidez, lurmenekor 5. mendeko hainbat egitura, etxe bizitza eta topatuta zeuzken. Guzti horietik aurretio emate dituzte eskadorakin egiten baldin baituzula lan hauek. Lau hauek eskuz egin behar die eta topatzen den gauza bakoitza bere koordenadatan eta bere ingumariz esplikatu behar die. Ez eskadora batekin haiketa metro eta erdi bera jo bitarte. Yes. 2025 honetan eginiko azkeneko interbentzioa eskadora erabiliz, beti bezala, hau izan da. Aztarnategiko aparkalekun gaude. Bertan 2012 industu zuten eta Iruña Beleiako aldare famatu hori topatu zuten. Indusketa horren lekuko da, hau, grabila hau, onutzarte. Baina gero jarraitu dute industen eskadorakin inungo arretai jarri gabe. Eta hemen adidez bi estrato, bi garai ezberdin ikuste ditugu. Bata gris ez dauna, bestea marroiska dan hori. Ez diote arretai jarri eta eskadora haik eta harrie jo bitarte beti bezala erabili dute. Hemen ikusiko ditugu, adibidez, eskadoran palan arrasto batzuk, harri honetan, egitura bat agerin geratu da, hemen esaten dizuen arrasto hori, egitura bat agerin geratu da, bidezka bat izan litekena, edo etxetxo bat, edo jakin dezaun hori industu inbarko litzeke, baina industu, ez eskadora sartu. Hor, oinarrik izan daizken hainbat arlausare atata dauzkie, eskadora beha partitu ditunak, eta azkenik, hemendik atatako guztie, galbaetik eta pasagabe, horko piloita botata dau. Ikuste duzu, batetio graba eta bestetio harrik pilak eta lurrek hemendik atatako guztik. Nahikoa da. Ezin dugu horrela jarraitu. Hau ez da industeko modu bat. Eta gure eragile kulturalak parte hartu beharko lukete eta basakeri honi, astakeri honi etena jarri. Nahikoa da, Iruña Beleia ez suntxitu, argitu.